Latindar alfabetoko 10. Letra izateaz gain, ona hemen Nafarroko jotari buruzko 8 datu. Batez ere Nafarroako Erribera eskualdeko musika mota tradizionala da. 2019ko azararen 15ean, Nafarroako Parlamentuak Nafarroako jota kultura intereseko ondasun izendatzea onartu zuen. Abestien hitzek gehienetan familia nekazaritza lana edo amodioa lantzen dituzte. Ekitaldian errondaia batek egiten duen zati instrumental bat egoten da. Gaur egun Nafar kulturarekin identifikazio estua badu ere, Nafarroako jota ez da oso zaharra eta 19. Mendean hasi zen agertzen. Jotariek praka edo gona zuria, alkandora zuria, zinta gorridun espartin zuriak eta gerriko eta zapi gorriak jartzen dituzte. Abuztuan Tafaian, urtean zehar lehiaketaren bat irabazi duten txapeldun guztien artean, kanpeon de kanpeones txapelketa antolatzen dute. El Ruiseñor Navarro goitizena zuen Raimundo Lanas Murillo Arra izan zen Nafarroako lehen jotari ezaguna.